arte jairiparik egon gara, baina aurten bai, aurten tokaten txaku, danori tokaten txaku. Ondo pasatia, disfrutatia, lagun eta familia artean, danori tokaten txaku, emakume zein gizon. Neuribe bai, tabernetan, espazio publikoetan, kalietan, etxeraz baterakoan, trankin nahi dut egon, ikara barik. Danon eskuetan dago, jazak ondo pasatia, eta bihar da benari laguntzea emotia. Eta ez ahaztu, emakumiok, jaietan be, libriak izan nahi dugu, ez ausartak.